hitz egin dezagun Ibai Peñarekin. Beraz, ziberleia guzti honetako antolatzailetariko bat, teknikako zibersegurtasun arduraduna da bera, eta berak azalduko dugu pixkatxo bat, Ibai, egun hon. Egun hon. Nondik datorren guzti hau, zer baino lehen ulertu behar dugulako eta hasieran ere azaldu dugulako, ez da, baina konta eguzu pixkat gertuagotik, nondik dator ziberleia lehenengo antolatzearen ideia? Bueno, ba, eskatu ziguten sailburu erdetatik, bai, horrelako txapelketa bat eta ekimen bat martxan jartzeko, ze ikusten zuten, ba, enpresen aldetikan eta gizartearen aldetikan, ba, bazegola behar bat hor, eta behar hori, ba, pixka bat betetzen eta laguntzeko, ba, guri eskatu ziguten holako planteamendu bat egiteko. Eta, bueno, ba, gaur egun ikusten ari gana, ba, da, ideia horren gauzatzea. Modu paraleloan gainera gauza asko biziko ditugu gaur, biziko eta ikasiko ditugu gaur, baina ari gara ziberleia dela lanbide ziketako zibersegurtasunaren lehiaketa. Halaxe deitu diozue, zer esan nahi duzu horrekin, alegia lanbide ziketara zuzenduta dagoela edo nori zuzendutako lehiaketa da? Bai, hori da. Planteatu genuen, ba, ikaslei zuzendutako txapelketa bat, goi mailako ikaslei, bai? Ze ezagutza jakin batzuk izan behar dira, holako lehiaketetan parte hartzeko, eta, beno, ba, ia 300 parte hartzaile izan ditugu, fase ezberdinetan, eta, bueno, ba, gaur finalean gaude, ba, hemen 15 onenekin, ba, 3ko bost aldetan banatuta. Eta zer egin behar izan dute, ba? Bertar arte iristeko, finala handi honetara iristeko. Hori da, ba, izan ditugu bi sailkatze fase, bai? Lehenengo sailkatze fasean, ba, astebetez eman genizkien 15 erronka. Eta 15 erronka hoien aurrean, ba, emaitza honena lortu zuten 100 pertsonak hartu genituen eta bigarren sailkatze fase batera pasa genituen. Bigarren sailkatze fase horretan berriz ere 15 erronka jarri genizkien, astebetez landu zitzaketenak, eta hortik egin genuen, ba, azken hautaketa, eta hortik atera dira 15 finalistak. Eta zer da zehazki gaur egin behar duten ariketa, ba, nik holtza nagusitik azaldut, ez, pixkat orokorrean nola denak sistema berarekin dauden, baina sistema horiek, zerbitzari horiek, haulezis josita dauden, konta iguzu, Ibai, zu horren atzean zaude eta zuko beto azalduko duzuta. Bai, hori da, azken finean bildu ditugu hemen guztiak, eta azpiegitura bat eman diogu talde bakoitzari. Guztiek azpiegitura berdina, noski. Baina zuk esan dezun bezala, ba, akatsak ditu azpiegitura horrek. Orduan, beraien helburua da azpiegitura hori ezagutzen joan, akatsak topatu, eta akatsak topatze horrek lagunduko die beraien azpiegitura defendatzen eta aldi berean besteena eraso ahal izaten. Orduan, erasoak egitean puntuak lortuko dituzte eta erasoa jasotzen duenak, ba, puntuak galduko ditu, modu batean edo bestean. Bueno, orduan benetan kontzentrazio handiko ariketa izango da, ZTF edo deitzen saion hori, ez da? Bai, hori. Capture the Flag izeneko ariketa internazionala da, ez da? Gaur egun enpresetan ere erabiltzen dena, ez da? Bai, asko erabiltzen den formatu bat da, ze oso erakargarria da. Eta aldi berean ikasteko eta egoera errealak erreplikatzeko balio du. Beraz, oso baliagarria, errealitateak erakusten du oso ondo funtzionatzen duela. Eta formatu hori lanbide ziketara ekartzeak, ba, onurak ekartzaitu. Eta orduan, ba, guk ere gure ganatu egin dugu. Bai. Tira, ba, ez zaitugu gehiago entretenetuko, Ibai, gaur lana ez lepo zaudelako, batetik bestera ikusten ari gara, eta guk tarteka ere zuek ez galdu, streaming, zuzeneko streaming konexio hau, tarteka Ibaire moduan, beste lagun batzuk gonbidatuko ditugulako gure eserlekura, eta ikusten ari zaet, atzeko oholtza horretan, itzaldi zinez interesgarriak ditugun bitartean, batetik eta bestetik, final haundia, Ibai kontatu dik guzti hori, harik eta internazional gogor bezain eraginkor hori zuzenean ari direlako 15 finalistak bizitzen. Beraz, tarteka kukutxu bat egingo izuegu bertatik, lagun benetan interesgarriak ezagutzeko. Ibai, eskerrik asko. Zuri.